Kaixo guztioi, ariketa berri batekin gatoz, gasen nahastei buruz, esaten digute daukagula litro bateko edukiera duen ontzi bat, eta honetan hidrogeno gasa sartzen dugula, atmosfera bateko presioa duelarik. Badaukagu beste ontzi bat, zeinetan karbono dioxida sartzen dugun, 3 litroko volumena dauka eta baita ere atmosfera bateko presioan dago. Biak daude temperatura berdinean, eta gero, hemen dauden bi gasak sartuko dugu ontzi berri batean, hasierako ontzien temperatura berdinean dagoena, eta esaten digute ontzi berri honen volumena 4 litrotakoa dela. Eta kalkulatu behar dugu zein den, gas hauek hemen sortzen duten guztizko presioa edo presio totala. Aurreko ariketan jarraitu dugunaren metodo berdina egingo dugu. Ikusiko ditugu independienteki hidrogenoa sortzen duen bukerako presioa, karbono dioxidak sortzen duen bukerako presioa, eta ondoren batuko ditugu Daltonen legea erabiliz. Aurretik egin genuen ariketan bezala, gasen lege orokorrarekin goratu erlazionatu dezakegu hasierako egoeran hidrogenoak daukan volumena, presioa eta temperatura, bukarako egoeran hidrogenoak izango duen presioa, volumen eta temperaturarekin. Ikusten dugu, hasieran daukagula atmosfera bat, litro bat, horregatik jartzen dugu bat, eta temperatura ez dugu ezagutzen, baina badakigu T bat eta T2 berdinak izango direla, horregatik jartzen dugu T, balio berdina dutelako. Bestetik badakigu hidrogenoak bukaeran osatuko duela 4 litro. 4 litro karbono dioxidak bezala, gogoratu gas bakoitzak okupatzen duela volumen osoa, horregatik jartzen dugu 4 bider P2, T-ak kanpora doaz, eta ikusten dugu nola 4 bider P2 izan behar dela baten berdina. Hortaz, P2 izango dela hidrogenoak bukarako egoeran daukan presioa, izango dela 0,25 atmosfera. Karbono dioxidarekin berdin-berdina, baina goratu hasieran bat bider bat jarri beharrean bat bider 3 jarriko dugula. Hasierako volumena 3 litrotakoa delako, eta heltzen gara bukaeran ikustera zelan karbono dioxidoak bukaeran egingo duen presioa izango dela 0,75 atmosfera. Behin ezagutzen ditugunean, gas bakoitzak bukarako ontzian sortuko dituen presio partzialak, Daltonen legera goaz, jakiteko guztizko presio edo presio totala izango dela presio partzial guzti horien arteko batuketa. Kasu honetan dauzkagu bi gas, hidrogeno eta karbono dioxidoa, ezagutzen dugu bakoitzak egingo duen presioa, batuketa eginez, lortzen dugu presio totala bukaeran izango dela atmosfera batekoa.